Nahues tu facultad de sentir un espacio terminado por líneas o superficies, e no obstante chove sobre ti na cidade. As gárgulas sorrien contra a tarde, e fadista texe con fio de algodao as súas lembranzas. Chove nas gretas, os anticuarios mudan de residencia e os pásaros abriganse nos fechamentos, agachanse fatigadas as folas amarelas, e na estía chove no mollado brando da tua transparencia, teus labios e tudo aquilo que é dominio do curazao. Encolese no lago do tempo, encollece no lago do tempo. Nahues tu facultad de sentir. Bueno, kanta zela eta etzela Garbine agurtu gabe bidali dugu, baina hemendik eskerrak bidaliko dizkiogu gurera etortzeagatik. Eta gaurko esperientziari helduko diogu, hemen ditugu baserri loreak, Arrumarrate baserriko bi lagun etor zaizkigu, Koldo Ormaza eta Joi Albert, ongi etorri. Eskerrik asko. Aipatiko zeba, pixkat nola hasi zineten Arrumarrate baserrin, edo zein dan zuen baserri loreak o proiektua? Gu Madrilen bizi ginen, eta apurbet lurrari pentsatu genuen ona etortzera bizitzera, baserri batela, edo, apurbet alako susmo bat geneukan. Baina hasi ginen agrikultura regeneratiba hitzaldietara joatera, gero kurtso batzuk egin, eta lurra zaintza, guretzat lorak oso importanteak dira, baina lurra importanteagoa. Guretzat garbi gutxi eta regeneratu lurrak, eta hori zaindu, lurrak zaindu, hori da importanteena. Hortik hasi ginen, apurbet ikusten ze lorak zegoen hemen Euskadin, eta zegoen, ez nuen ikusi baserrietan apurbet lore moztuak produkzioa, edo alako Inglaterran eta Estatu Batuetan adibidez movimentu handi bat dago Flowers Farm edo alako movimentu batez baserriko loreak. Eta orduan hemen nork egiten du, loreak apurbet naturalak, edo apurbet eskutsatuak. Eta hasi ginen hor bilatzen informazioa, eta, ez zegoen askorik, beti daude edo inbernaduretan, edo, eta gu beste era batera asmatu genuen egitea, Ekarri dituzue gainera bi sorta, batzuk lehorrak eta hauek freskoak, zer egiten dituzue, bi motatako sortak? Edo zer egiten duzue loreekin? Honek dira iesko loreak, Iesko loreak, eta guk ziketzen dugu edo lertutzen dugu, eta gero sortak saltzen dugu gehienetan abenduan edo neguan, Baina gero... San Valentin inguruan agian? San Valentin, San Valentina jendeak eskatzen duna da la rosak, la rosa gorriak, eta gu momentu hartan
ez daukagu larrosik, hemen ez dago larrosarik. Horren nola da posible? San Valentinen horrenbeste larrosa saltzea, gara jortan ez badago. Bueno, ez dakit Sudafrikatik edo Ekuadorretik, edo ez dakit nondik ekarriko duten, ez? Hortik ekartzen dute. Baina, klaro, hori astarna, karbonoko astarna handia doka, guk ekoizten dugun lorak baino, hogei bider gehiago karbono astarna dokate. Orduan, eta zergatik hori, inbernaduretan behar den argi indarrekin, ez? Argia eman behar zaie neguan, eta gero beroa bebai, azteko, eta gero ongarriak, eta gero transportea oso luzea, ez? Igual 5.000 kilometroko edo gehiago batzutan, ez? Orduan hori astarna handia doka, karbono aldetik, ez? Bai, orain egun jende gutxik daki lore freskoaren karbono astarna eta garrantzitsua izan daiteke, batez ere importatutako loreak. Koldoz esan di, adibidez, Europako lorean berogailuak behar dute, eta garaioa oskailuarekin. Bai, hori ez du zaitu. Eta guk berogailuak ez daukagu, eta garaioa pues, kotxez orain, eta bueno, astoarekin hobeto izan daiteke, baina orain kotxez... Asmoa daukazue astoren bat ekartzeko ala? Ez que astoak eta loreak igual ez diega oso harremanetan. Ikusi dugu, ikusten da bilenak ikusiko du, baina ez dituzuela lorea bakarrik ekarri, sekulako usaia dauka lore sorta honek behintzat. Aromatikoak ere baliatzen dituzue? Bai, hemen ikusilike, hemen Yerba Luisa dagoela, eta aromatikoak beti sartzen dugu, lehorretan bai. Baina... Hemen zen dagoen baten bat azalduko zen eguke edo? Bai, hemen daudenak, badaukago, hau, aniz apur bat usaina doka, hau, nahi dauzu, Artemisia. Hau oso ezaguna Romero. Hau oso ezaguna, gero, honek Artemisia, apuret, kola antzeko usaina edo daukana, ez dakit. Bueno, badaude... Coca-Cola bezala. Bueno, apuret. Bai, egia baduela... Agian ez, infusio bat eginda edo balioko du Coca-Cola ordezkatzeko. Ez dakit formula sekreta. Hori garbinek erakutsi gaigu. Bai, horixe. Bueno, eta badaude salbiak, eta gero hau Damaskoan La Rosa. Badaude... Bai, gure lore sortan gustatzen zaigu aromatikoak ipini. Eta gero gure baseriko loreak. Apurbet, etxo barruan, ze batzutan loreak ez daukate igual usainek. Orduan, barruan usaina apurbet izateko, eta etxean usainola emateko, ez? Barkatu nire ez jakintasun haino, baserriko loreak esaten dezuen zerta erreferitzen zateo, zein dia baserriko loreak edo? Koldo esan du, munduko mugimendu badago, baserriko loreak egin ez garraioa asko, garraioa hurbil erabiltzeko kimikoa gabe, saiatzen du hori, filosofia hori egin.
Eta jendeak barneratuta duka filosofia hori, edo ze jenderen gana hurbiltzen zarete, nola mugitzen duzue? Bueno, gure ideala da azokora joan eta lore denak han saltzea. Hori izango litzateke hobeena, ez? Hain gertu, ez? Joaten gera azpitxire, edo askoitire bai, eta hor herrian, edo herri inguruko herrietan saltzea izango litzateke hobeena, ez? Baina, bueno, joaten gera Bilbora eta Donostira, eta, bueno, telefonoz edo Instagramez edo kontaktatzen gaituzte eta bueno, holan egiten dugu harremanak, ez? Eskaerak eta bueno, eta baina bai, gure asmoa da gertuen lekuetan saltzea. Bai. Eskerrik asko bikote, bai loreek azteagatiken eta baita honea etortzeagatiken. Eta jun aurretikan galdera bat eskatuko nizuen, bakizuen bezala astero saski bat zozketatze deu, eta zuen lore sortu egitako bat, saskin sartuko deu, lore lehorrana, posiblea da. Bai. Bestela besteak ere lehortu egingo zizkigulako agian, ez? Bai, politiago lehengo urteko guzta. Bai, zuk edo nik. Bai, galdera da, zenbat aldiz handiagoa da importatuko lorea karbono aztarna baseriko loreak baino. Bueno, aste hontako galdera ere zabalduta dago, Importazioko loreek zenbat aldiz karbono aztarna handiagoa duten baserriko loreek baina. Saion zehar entzun dugu nik uste galderan erantzuna, ez dunak ondo entzun, errepikata ezala saioa ikusiz, eta sartu ezagun saskia lore sorta. Hori da, aurreko astean ustu genuen saskia, beraz orain hasiko gara betetzen berriz ere, hementxe ditugu. Baserri loreak proiektuko lore sorta bat dugu, baita lehengo asteko esperientziako lotea ere, Perrapa baserriko txuleta eta aragixetu lotea, eta baita argia eta bizi baratzeako produktu sorta ere. Beraz, galderan erantzuna bali magizue, argiako zenbakia biali erantzuna, mezu bidez edo audio bidez. Eta zenbakia heli? Zenbakia, ia buruz ikasiko dute, baina 6-8-6-6-6-4-4-2. Para errepikatzeko, nik ikasteko, 6-8-8-6-6-6-4-4-2. Hori bidali guzue erantzuna eta gogoz hartuko dugu. Eta onaino, hemen txegurtuko dugu? Bai, noski. Badakizue gaurko saio ere argia.eus eta bizi baratzea plataformetan duzuela ikusgai, eta baita gainerako podcast eta bideo podcast plataformetan, eta besterik gabe, hemen agurtuko gara. Eskerrik asko eta ongi izan. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa.